Bueno, arratsaldeon. Eta eskerrik asko gonbidapenagatik, eta pixka bat ardura sentitzen dut. Arrazoi askogaitik, baina bata da, goizean egon naiz oso gustora entzuten, eta lehen ideia bota nahi dodana da, batetik iruditzen zait, kanpotik bada ere, oso kokatuta daudela gakoak eta arazoak, edo galderak, edo nahi dugun moduan hartu, eta hori nik uste postekoa dela, esan nahi dut, oso identifikatuta ditugu, edo dituzue, edo danok, non gauden, eta zer egin behar dugun horrekin, ikusiko dugu, baina lehenengo pauso hori da. Gonbidapena egin zidatenean, esan zidaten, mugimendu feminista eraldaketan ispilu. Eta gero pentsatu dut, hartzea, feminismoko hartuko dut, baina azkenengo hilabetetan egon naiz, egon gara, lantalde handi bat egiten ikerketa bat, komunitateak ehundu herri ekimenetatik Gipuzkoako 4 udalerritan, Arrasate, Donostia, Renteria eta Hernanin, Donostian emakumeen etxea aztertu dugu. Gure hipotesia zen gaur egungo krisi edo politika aldaketa testu inguruan sortzen ari direla elkarguneak mugimenduan artean, eta horri begiratu nahi genien, pentsatzen dugulako elkargune horietan gauza, aldaketak gauzatzen ari direla, baina bebai herritartasun forma berriak, konfigurazio berriak sortzen ari direla legalidadetik esan nahi dut. Eta hori aztertu nahi genuen, lehenengo fase piloto izan da, eta gainera ordu erdian, zertzela da batzuk botako dituet, baina ikusiko duzue goizean ateratako gaiak direla, eta ni saiatuko naiz gai hoiei edo sintesi bat egiten edo zertxobait gehitzen, eta gero azkenean segurazko zertxobait gehiago gehituko dut feminismotik, edo nola ikusten dodanik feminismoa eta euskararen mugimendua, ezta? Lehenik eta behin hasiko naiz herri mugimenduen ezaugarriak eta eraldaketekin, goizean geruzeta hitz egin da, eta guk ikusi dugu, bai elkartetan edo bai mugimenduetan orokorrean hitz egin daitekela bi geruza daudela, elkarte batez ari banaiz adibidez, lehenengo multzo txiki badago, oso aktiboa dana, talde eragilea batzutan dana, hori batzutan da egitate bat, bere sortzen dana, ezin dozu bestelakorik euki, baina batzutan diseinaturiko estrategia bat da. Sortzen duzu halako talde bat, hain justu ekimen bat aurrera ateratzeko. Baina nik bi geruza hoiez gain, iruditzen zait, orokorrean, baina euskararen munduan ere bai, badagola 3. geruza bat eta geruza horri gutxago begiratzen zaiola, eta da mugimendu horren parte ez direnak, baina helburu berdinekin aritzen direnak. Adibidetxo bat emango dizuet, ni Marianean nago, Basaurin Marianean emakumeen etxean, eta hor dakogu euskara batzordetxo bat, oso apala, oso gauza puntualak egiten ditugula. Gaur goizen pentsatzen nuen, ni banaiz euskaltzaleen mugimenduaren parte horregaitik edo ez naiz. Nirekin ez dute kontatzen, baina nik ere ez eurekin herrian dagoen mugimendua. Ulertzen duzue, iruditzen zait, 3. geruza hori ere kontuan hartu behar dugula, eta herri batzutan agian hori izan daiteke gako bat aurrera egiteko beste modu batez. Gero, liberatuak eta profesionalak asko hitz egin da, eta ez dut askoz gehiago gauza berririk ez dut esango, baina esan nahi dut ez da aipatu gauza bat bebai, behintzat feminismoan dagoena, eta da, liberatu ez gain egoten dira dinamizatzaileak. Esan nahi dut, ekimen bat atera nahi baduzu, kontratatzen duzu pertsona bat hilabete, bilabetez, hori egiteko. Badaude enpresa gaur egun Euskal Herrian oso ondo prestatuta horretarako, eta hori erabiltzen ari gara. Proiekturik bideragarri egiteko modua da, eta talde prozesuan zaintza egiteko ere bai, eta hori oso importantea da, pizka bat zaintzen dute taldea eta ekimena, baina egia da, hori ja esan da, goizean, esan dizuet errepikatuko ditu dela hainbat gauza, kideen konpromiso eta erabakitze mailan nik uste dut hor problema sortu daiteke. Ez da batarrik konpromisoa, da bai erabakitzea. Zu implikatzen zara gauza batean errezago, hasieratik egon bazara, eta sortzen lagundu badozu. Ja sartzen bazara proiektu bat martxan dagoena, igual motivazio handia daukazu, baina diferentea da. Orduan, nik uste dut hor liberatuen eta profesionalen kontu hori ere kontuz. Baina goizean ez da aipatu gauza bat, eta nik uste kontuan hartu behar dugu, eta bai euskararen arloan eta bai feminismoan importantea da, eta da, gure gazteak lortzen dutela lana, lortzen ari direla enplegua, liberazio edo profesionalizazio horren bidez. Horrek, orduan hori postekoa da, ze dago gazte asko ondo prestatuta, eta lana lortu behar dute. Hor tentsioak sortuko dira, ze gazte horiek ere nahi izango dute zaindu euren enplegua. Orduan, enplegua zaintzea, taldearen helburuak nola koordinatzen du hori nik uste dut ez dagoela
ez da lain erreza, ez da, eta hor tentsioak sortuko dira. Militatzeko moduak aldatzen ari direla guk ere hori ikusi dugu, eta hori argi dago, etengabe errepikatzen dugu hori, egia da konpromiso maila aldatu dela, eta jendea prestuago dago, feminismoan adibidez, gauza konkretu batean sartzeko, denbora konkretu batean. Eta hor buru belarri, baina bukatzen denean, edo beste kontu batera, edo usten duzu, ezta? Hori interesgarria da, ze orduan, esan nahi dut, epeetan mugatuagoak izan behar dira orduan ekimenak, Euskaraldiaren adibidean ikustut bada, bazen, ez da 11 egun, orduan, eta orduan, arrakasta gehiago dute gaur egun emoten du egitasmo zehatzek. Egitasmo zehatz bat egiten dozula. Nik esango nuke, baina galdera badat, planteatuko ditut galdera batzuk, ze euskaltzalen mugimendua oso profesionalizatuta dagoela. Feminismoa bebai, baina nik uste dut euskaltzalen mugimendua oso profesionalizatuta. Claro, goizean aritu gara, pizka bat, batetik profesionalak edo liberatuak, bestetik mugimendua, bestetik erakundeak, bai, baina, klaro, euren hartako interakzioak da importantea. Leku batean profesional gehiegi badituzu, agian mugimendua pobretzen dozu, edo alderantziz. Esan nahi dut, ez da bakarri begiratu behar zenbat profesional, eta gero mugimendua nola indartuko dut, bai, mugimendua indartuko duzu bestei begiratuta be bai. Orduan nik uste dut hor, elkar harremanak kontuan hartu behar ditugula, ezta? Honetaz gero ere esango du zerbait, Partaideen adinari dagokionez, hitz egin da gazteenaz, eta hitz egin godurnik bebai, ze, klaro, hemen feminismoak badu berezitasun bat, eta da feminismoak bai erakartzen dituela gazteak. Hori baino gehiago, neska gazte batzuk usten dituzte talde mistoak, nekatuta daudelako dinamika batzuekin edo nahi danagatik, eta sartzen dira edo sortzen dituzte gazteen taldeak herrietan edo auzoetan. Hori aztertu behar da, eta horrekin amaituko dut gero, ezta? Badirudi feminismoa erakargarriagoa egiten zaiela, beste mugimenduak baino, ezta? Ez dakit, hor badugu dena den salbuespen bat, bertsozale elkarten eta bertsolaritzako mundua. Bertsosaletasunare handia da gazteen artea, ez dakit voluntarioak edo aktivistak diren, baina dolo prest daude, ezta, eventuetara joteko eta parte hartzeko. Baina, horrekin ere bai, pentsatu behar dugu zer egin, ezta? Baina guk ikusi ditugu mugimenduetan, mugimendu guztietan feminismoa salbu gertatzen da hori, esan nahi dut hori ez da bakarrik euskararen arlokoa, ezta? Hori baino gehiago, guk ikusitako, ikerketa txiki horretan, feministak dire batzutan beste mugimenduetako zutabea. Zutabea esaten dodanean zer esan nahi dut? Batetik prestatuta daudela, langileak direla hori dana, baina bebai, feministak direla oso trebeak, genero desorekak edo desorekak diagnostikatzeko talde batean, hori badakigu, inkluso protokoloak badakizue martxan jartzen ari dira indarkeria matxista eta arloietan, baina bebai, emakumeak eta feministak dauden lekuetan metodologia parte hartzaileagoak eskatzen dira, horizontaltasun gehiago, elkarlan gehiago, hori horrela da, esan nahi dut, begiratzen dugun lekura, hori emakumeak eta feministak pizka eta diago gaude. Orduan, claro, talde batzutan hori da oso importante, ezta? Talde prozesuen zaintzak, horretaz hitz egiten dugu asko, baina hori feminismoak badauka bere eskarmentua, eta nik uste dut kontuan hartu behar dela, ezta? Beste aldetik, klaro, nien naiz guztiz optimista feminismoaren egoerarekin gaur egun, esan nahi dut optimista izatea oso horreza da. Igazko martxoaren 8 izan zen la bomba, aurtengoa agian la bomba edo antzera, ze ondo goaz. Ez dakit, nik ez dakit ondo goazen ala ez. Badakit mobilizatzeko jendea, badaukagu ahalmena. Badakit mobilizatzeko jendea, inkluso feminismoan inoiz parte hartuko ez dutenak, konprometituta esan nahi dut. Baina prest daudena gurekin etortzeko, exigitzeko dauden lekuetan. Hori badakigu, hortik aurrera ez dakit. Ez dakit gizarte aldatzeko hortik nola egingo dan, esan nahi dut. Zuek kokatzeko non nagoenik feminismoa hitz egiten dodanean, ez da? Baina egia da feminista, nola esan, etorri nahi dut orain euskaltzalen mugimendura, ez da, edo euskaraldira. Batetik, euskaraldiaren partadei dagokienez nik irakurri nuenean, 4-3 emakumeak zirela, pentsatu nuen, eta zergatik inork ez du idatzi honetaz adibidez berriako artikuluen sail horretan, serie horretan. Baina hau bai dala la bomba, osea, zer esaten ari gara? 4-3 emakumeak. Horrekin bakarri badaukazue beste urte bateko lana jakiteko ze gertatzen da nor, emakume horiek nortzu dira, nire hipotesia da feminista asko egongo direla hor, eta horrek ze esan nahi du. Osea, horrek beragia
seinalatzen du mugimenduaren eraldaketa bat. Bueno, nire ustez. Bestela hemen, nik begiratu dut gutxi gora behar, eta gizonak eta emakumeak nahiko pare. Orduan, ze esan nahi du, ez dakit. Lehen galdetu dut, ez dakit, liberatuen artean ze daude, emakume gehiago, gizon gehiago, uste nahiko parekatuta dagoela, baina txapa jarri dugunok emakumeo gehiago. Ez dakit, nik ez dakit horretaz ere egin daitekeen, baina badakit ere edo entzun dut, leku batzuetan, erakunde batzuetan, egon diren emakume batzuk, oso aldunduta, izan direla, gakoa, euskaraldia, ateratzeko, horrela kontatu didaten niri, igual esagerazio bada, sekitelako nik horrela entzun nahi nuelako. Baina pentsatu dut, ostras, hori hola bada, jarri ditzagun feministak leku estrategikoetan, ze esango dizuet, esan nahi dut nik leku estrategiko batean, edo ekimen estrategiko bat atera nahi badut, jarri behar dut bat, edo bi, edo hiru feminista, ondo prestatuta, ondo aldunduta, ze abantaila daukagu feministok, edo emakumeok. Gaudela gizonen aliantzetatik libre. Gizonen aliantzak Euskal Herrian dira oso potenteak, eta oso importanteak, eta ez diet kenduko meriturik. Baina, karo, emakumeak libre gaude. Esan nahi du momentu batean, zuk ez diozu ezer zor gizon bati, edo gizon sare bati, ulertzen didazue. Orduan, iruditzen zait, karo, jartzen bazaituzte sare batean, zu libre zaudenez, zure ateratzen duzu. Edo zein kasutan, gako bat nago ematen, ez dakit zergatik, baina pentsatu behar da, zergatik emakume gehiago egon diren euskaraldian, eta zergatik izan daiteke importantea emakume batzuk leku batzuetan egotea. Horri, desde luego, heldu behar diogu. Bueno, euskararen erabilerari buruz ere, gure ikerketan zerbait begiratu dugu, ez da? Bueno, batetik ikusi dugu, lau udalerri esan dizuet, Arrasate, Donosti, Hernani eta Orereta oso herri euskaldunak, edo nahiko euskaldunak dira. Basaurin egin izan bagendu guztiz diferentia izango zen, ez da? Guk hor ikusi dugu, aztertu ditugun ekimen guztietan, eta aztertu ditugun ekimenak dira emakumen etxeak, baina dabe bai adibidez Hernanin Amer, arrasismoaren kontrako elkartea, gaztetxearekin daukan aliantza bat, alakoak, osea, diferenteak. Alakoetan euskara erabiltzea, euskararen erabilera sustatzen ari dela. Metodoak ezagunak dira, xuxurlarien zera metodoa, itzultzaile ordainduak, udal batzuk ordaintzen dituzte, alako gauzak, ez dugu asko asmatu. Baina egia da hor kontzientzia badagoela eta kezka badagoela. Eta beste aldetik esango nuke oso zaila dela euskararen erabilera bermatzea segun non. Hori badakizue eta badakigu, eta buelta batzuk eman beharko dizkigu. Horregatik lehen aipatu dut nire herrian Marienean daukagun euskara batzordea oso kezkatuta gaudelako, hor gauden gehienok euskalduna garela, baina egiten diran ekimenen gehiengoa ere gazteleraz egiten direlako. Eta horri nola ematen diogu buelta, ez da? Oso zaila da. Baina, hor badago bebai zer pentsatu nola egin, ez da? Herri mugimenduen arteko aliantzak, eztabaidak eta gatazkak. Gatazka hitza goizean ez datera. Nire taldean ere ez, edo, pizka gainetik. Eta nik uste dut gatazketaz ere hitz egin behar dugu, ze gatazkak egongo dira derrigorrez, eta gatazkei aurre egiteko modu bakarra da, gatazkak aztertzea, eta ikustea, ze formula desberdinak dauden, egongo dira, ez da, gizarte harremanetan, eta herri mugimenduen arteko aliantzetan. Guk ikusi dugu, bueltatuko naiz lehengo ideiara, gauzak elkarrekin egiteko joera gero eta handiagoa dela Euskal Herrian. Baina, ikusten dut, beste aldetik, ausartzen naiz esatera, euskararen munduan zaudeten elkarteok oso autobilduta zaudetela. Ez dakit prest zaudeten elkarlanak egiteko beste mugimenduekin, ez dut esaten orokorrean, herri batean, probak egin, izango nuke ezetz. Karo, horretaz hitz egiten lagun batekin esaten zidan, hombre bai, baina eske elkarlan horietan euskara ahultzen da. Bueno, igual bai, esan nahi dut ez dut esaten erreza denik, baina nik ikusten dut mugimendua oso autobildua. Lankidetza hitz egin duzu goizean, elkarte diferenteak, baina elkarte diferenteak espektro batekoak. Osea, hor, ez zeuden sozioekologia arloan, feminismo arloan, arrasismoaren kontrako, ez dago hor lankidetzarik, edo bintzat goizean ez da hitz egin, ez da. Nik ez dakit, baina horretaz pentsatu behar da, nik uste dut joera dela elkarlanena, joera da politikan, esango nuke Euskal Herrian, gero eta gehiago, mugimenduen artean, plataformak sortzea helburu zehatzen atzetik, propio egindako plataformak, urte bate, bi urtez, hile batzuk irauten dutenak, eta gero beste gauza bat, ulertzen didazue plataformak esaten dodanean, eta plataforma horietan danak elkartzen gara. Danak edo batzuk elkartzen gara. Eta hor sortzen dira
Gauza berriak, galdera berriak, problema berriak, baina oso interesgarriak. Mugimendu gehienek hori ikusten badute, emoten du Euskal Herrian, zergatik Euskararen munduan ez gaude hori ikusten. Hola bada, parkatuko idazue, hola ez bada, baina nik ez dut ikusten elkarlan hori. Claro, elkarlan horretan, elkar ezagutzen gara, gerturatzen gara, aurre iritziak gainditzen ditugu, sinergiak sortzen dira, ala ez, indarrak batzen ditugu. Nik ez dakit, baina adibidez, bueltatuta nire hitzaldiaren izenburura, eraldaketan ispilu, nik esaten dut, ez gaude horretan. Ez gaude horretan. Edo lan egiten dugu feministak eta euskaltzaleak elkarrekin, edo ja ispiluak ez dute balio. Osea, egin dezagun lan elkarrekin. Herri batean, zonalde batean, berdin dit, egin dezagun elkarrekin. Nire ustez, pasatu behar gara horretara. Bueno, beste gauza bat ikusi duguna da, deitu duguna posizio anizkoitzen fenomenoa. Hau da, pertsona berdinak daude leku askotan. Pertsona berdina dago da berdintasun teknikaria herri batean, da aktivista herri berean edo alboko herrian, eta gainera da irakaslea unibertsitatean, arlo horretan, edo mugimendu batean baino gehiagotan dago. Ongi etorri errefuxiatuetan parte hartzen du, aldi berean talde feministan, eta ez dakiz zer. Hori da oso ohikoa Euskal Herrian. Hori abantaila bada, hain justu mugimenduen arteko harremanak sortzeko edo mantentzeko, diagnostikoak errazteko, ona eta ona zera. Baina bebai nekea sortzen du, pertsona batzuk nik ikusten ditut oso nekatuta, hainbeste militantzia eta hainbeste aktivismo, eta gero, klaro, hor gertatzen dena da, orduan batzuk ez daudela lanean, batzuk asko eta beste batzuk gutxi. Eta gero, beste gauza bat, nire taldean, goizeko taldean atera dena, eta da, batzutan pertsona horiek dituzten logikak gai batekiko, ez dira berdinak, profesionalak direnean, edo aktivistak direnean. Nik esautzen ditut pertsona batzuk, eta esaten dut, nire herrian, dago lanean, baina esaten ari zarena, atzo entzun nizun hitzaldi batean, eta zenuen hori esaten, nola artikulatzen dugu hau? Osea, logika desberdin, ulertzen didazue logikak esaten ditu danean, hemen eskatzen dut hau, eta muga jartzen dut hemen, baina aktivista nahi zenean ez dago mugarik. Baina atzo jarri zenuen muga, zer egiten dugu horrekin? Posizioan izkoitzena oso aberatsa da Euskal Herrian, baina nik uste dut hor sortzen ari direla. Ez dakit nola esan, tentsioak bez, eski batzuetan ez gaude ikusten, kontra esan horiek non dauden eta zertarako balio duten, zertarako balio badut, ez da? Bueno, elkarlan horietan daude problema asko, ez dut gura idealizatzea, beti ez da asmatzen formularekin, batzuetan erabaki zailak hartu behar dira eta oso pertsona desberdinak daude, ez da erreza ados jartzea, gatazkak sortzen dira. Bueno, lehen aipatu dut gatazkena, baina nik gatazkena iruditzen zait. Aztertzea momentu batean, gatazka bat ematen bada, lasaitasun osoz, ze gertatu dan, iruditzen zait oso aberasgarria, ez da? Honetan ere esango nuke, barkatuko didazue harrokeria, feminismoak daukala eskarmentu gehiago gatazka horiei aurre egiteko. Seguramente asko ditugulako, eta batzutan hautsi dira taldeak, jakina, baina badaukago gure eskarmentua. Gure arteko gatazkak nola konpondu edo zer egin horrekin. Eta gatazketaz hitz egin behar da. Nago honetaz esaten ere bai, iruditzen zaidalako ebaluaketa gutxi egiten dugula gure ekimenena. Orokorrean. Proiektuak egiten dugu, orain Euskaraldiaren ikerketa egingo dugu, ikusiko dugu noraino sakontzen den, ezta? Baina nik uste ebaluatu behar direla gauzak. Ez gaude ebaluatzen protokoloak, planak, megaplanak. Feminismoan gara superadituak, oso plan onak, mardulak, helburu guztiak, zehaztasun guztiekin bai, baina geroz badozu ebaluatzen, ez dakizu zer egin duzu, noraino heldu zaren. Orokorrean iruditzen zain mugimenduen dinamikan ez gaudela ebaluatzen bai gatazkak eta bai gauza onak, ezta? Bueno, beste gai bat ekarri nahi nuena, da aniztasunarena, Emanesek goizean zeharkakotasuna aipatu du, interseksionalitatea nahi baduzu, hitz desberdinekin, ezta? Hitz egiten ari gara horretaz. Guk ikusi duguna da, gure ikerketan adibidez, aliatuak diren mugimenduak oso erne daude gai honekin aniztasunaz, ezta? Emoten du Euskal Herrian gaur egun aniztasuna, gizarte eta kultura aniztasuna, dala errealitate bat, dala aldi berean helburu bat, ondo kudeatze hori, eta da lanketa bat, osea, jendea enpeinatuta dago ondo lantzen hori, ezta? Baina ikusi dugu gauza bat, aniztasunaz hitz egiten dugunean, klak, pentsatzen dugu migratzaietan. Migrazioa, ez dugu sartzen hor edo, adina atera da gaur eta adinare ateratzen da,
baina ez hizkuntza, ez sexualitatea, ez erlijioa, gai batzuk gelditzen dira aparte, eta hori nik uste dut problema badala, ez da? Gero, goizean galdera bat egon da, eta nik uste dut interesgarria dela hemen ere, areto honetan ere bai, migratzaien gaiarekin zer egin, zuk aipatu duzu, eta guk ikusi duguna da, migratzaileak daudenean bai, plataforma horietan, oso migratzaile gutxi daude zuzendaritza postuetan, edo koordinazio postuetan. Orduan nik egingo nuke galdera. Begiratu diezaiogun gure zuzendaritza batzordei. Nortzuk dauden eta nor falta da. Nor falta da aniztasunetik esan nahi dut. Ez bakarrik emakume eta gizonak hori jakina, baina adinak, bestelako osagaiak nire ustez begiratu behar dugu, adibidez, migratzaien atalean garbi eta garbi agertzen da, aktivistak direnean ere askotan ez daudela zuzendaritza postuetan, inkluso eurentzako lanean daudenean. Hori nik uste dut interesgarria dela. Mugimenduak eta erakundeak. Ikusten duzuenez, errepikatzen ari nahi, zuegia identifikatuta dituzuen gaiak. Orionak, esan nahi dut, badakigu non gauden, eta guztiok ditugu arazo berdinak jasonek esaten zuen lehen. Eske, feminismotik entzuten dodanean, oso ondo, klaro, izarte berean gaude, normala da, ezta? Harremanak erakundeekin. Batetik, zehaztu behar da porra gehiago, zertan ari garen, ze harreman mota asko ikusi ditugu guk. Guk ikusi ditugu, kasu batzuetan, adibidez, emakumeen etxeen kasua, elkarlan estua dagoela udalerri batzuetan, elkarlan estua, politikariak, teknikariak, aktivistak, aldi berean lanean, konprometituta, nahiko sintonia honean. Baina beste muturrean daukago adibidez, sozioekologia arloa, non hausturak, talkak ematen dira, desadostasunak erakundeekin, diru laguntzarik ez, eta bar. Daukago abaniko osoa Euskal Herrian. Orduan, pentsatu behar dabe bai, erakundeekiko harremanez hitz egiten dugunean zertaz ari garez, oso diferentea da, leku batean egon edo bestean egon. Guk identifikatu ditugu adibidez, hurbiltasun distantzia horretan erakundeekiko 3 faktore. Bata da, erakundeen buruzagitzan dauden, edo dagoen alderdia, edo taldearen orientazio politikoa. Ematen du hau dela begibistakoa. Progresistak eta eskerrekoagoak diren erakundeekin aukera gehiago dituzu, adibidez feminista bazara, lan egiteko. Ez beti. Oso importantea da, horretaz hitz egin dabe bai goizean, jarrera pertsonalak eta ze pertsonak dauden. Hori, arazo bada, klaro, pertsonak, baina, batzutan igual aukeratu daitezke pertsona konkretu batzuk, ez da? Pertsona batzuk, aldatzen bada taldea adibidez, batzutan aldatzen da politika, ez da? Beste faktore bada, erakundearen eragite maila. Guk ikusi dugu, baina Euskaraldiaren kasuan adibidez, igual hau ez da izan nahi importantea, baina zenbat eta bajuago, udaletan asko zerrezagoa dela erakundeekin harremana mantentzea, edo ez, baina hori ere begibistakoa da. Eta gero beste faktore bada, ze gaidan, ze arlo den. Karo, gure kasuan, adibidez, feminismoaren kasuan gertatzen zaiguna da, indarkeria matxistaz hitz egiten baduzu, edo zein politikari dagoela prest zerbait egiteko. Orduan, ematen du, edo zein politikari Euskal Herrian dela feminista. Karo, azten bazara pizkat arakatzen ikusten dozu ezetz. Esan dut, azten bazara eskatzen, emakumeen bizibaldintzak benetan aldatzeko aldaketak, klaro, ja hor sortzen dira mugak. Orduan, batzutan, talka egotea ez da problema bat erakundekiko harremanean. Batzutan, talkagoa da, problemagoa da, feminista izatea, eta ez baiz, baina zu esan den nirekin orain hau planteatzen dizut eta non dago muga, ez duzu ikusten muga. Ulertzen, hor ere kontutan hartu behar da, gaiekin ze perbertsioak ere sortu daitezke, ez da? Euskararen gaian ez dakiz gertatzen da, esango nuke hurbiltasuna nahikoa dagoela, baina esango nuke bebai segun non, Bizkaian, Gipuzkoan, segun non bebai, ez da? Arazoak, nire taldean ere honetaz hitz egin da, eta nik ere pentsatzen nuen honetan. Goizean, areto nagusian ez da inbeste hitz egin horretan, erritmoen talkan, abiaduren talkan. Abiaduren talka problema bada. Baina batzuk esaten zuten taldean, liberatuek daukie abiadura bat, eta voluntariok ez daukie abiadura hori, eta hor sortzen da tal. Baina nik ikusten dut bi norabidetan feminismoan. Nik ikusten dut berdintasun teknikari batzuk, lanean dauden esortzi ordu, badituztela, denbora dauki, pentsatzeko, eta planak, eta planak, eta planak. Eta aktivista garenok, nire herrian adibidez, txoron, oraindik ez dugu bukatu aurreko plana, eta ja beste plan bat, hor erritmo talka bat dago, eta kontrako ere bai, batzutan udalak edo erakundeak oso ortopedikoak dira. Eta daukazu proiektu bat, eta arkitektoa jarri da bajan,
Eta ja, agur, urtebete ezin dozu zer egin proiektu horretan, arkitektoa demagun, bajan dagoelako. Orduan, ortopedikoak ere badira erakundeak, ematen du erakundeak direla, segun non, eta segun zertarako. Eta beste gauza bat ere nire taldean esan dana, eskerrak eman behar dizkien nire taldean egon direnei honetaz aritu garelako, pentsatzen dugula, zenbat eta gauza gehiago egin hobeto politikarako. Eta ni ja gaur egun ez nago bat ere ados ideia horrekin. Zenbat eta proiektu gehiago egin urte batean hobeto. Gure adibidea emango dizuet, Marienea, berriro ere. Zenbat ikastaro mintegi jarduera antolatzen ditugu urtean. Ikusten dozu liburuzka eta esaten dozu baina, zeda, hau. Karo, esan dezakezu, hombre, emakumea kontzientziatzen ari gara. Bai, baina ez dakite eraldatzen ari garen basauri. Horren bidez, ulertzen didazue? Gauza bada, gauzak egitea, jendearen ganailtzea, bale, hori bada. Baina eraldatzen ari gara, zera basauri edo Euskal Herria? Nik ez dakit, nik uste momentu batean da krisi pertsonaletan gertatzen dena. Momentu batean psikologak esaten dizu, aizu, gelditu. Egon zaitez gelditu eta hilabete batzuk eta abertzea ateratzen da nortik. Mugimenduekin antzera egin behar da, moteldu, gelditu, aber non gaude. Ez, krisi baten aurrean beste plan bat potoloagoa, hori izaten da gure joera, iruditzen zait niri, Ze gertatzen da gainera hor, erakundekiko harremanean, hitzegin goizean edo hitzegin da pizka bat, nik uste dut problema daukagula dabe mugimendu tutelatuak sortzen ditugula. Mugimendu tutorizatuak, hau da, teknikariek eta politikariek dakite, voluntarioek, aktivista zer egin behar dugun. Ez nago bat ere, ados honekin. Teknikariak oso ondo formatuta daude gauza batzutarako, baina batzutan gizarte dinamiketarako ez. Igual herri horretakoak ez direlako, adibidez, edo nahi dana. Orduan, hor pentsatu behar dabe bai, gizarte eraldaketak nola sortzen dira. Eta dinamika horietan, hor neurriak, topatu neurriak. Esan nahi dut, neurri bat izan daiteke, adibidez gu daukagu Marianean, daukagu zuzendaritzan gaude voluntarioak, bebai. Eta noizean benbiltzen gara eta guk esaten dugu, ulertzen dozue, pizka bat sortu beste modu bat. Bueno, bukatzera, noa, esan ditudan gauza gehienak nik uste dut goizean hitz egin dira, eta nik, badinotzuet, nik atera dodan ondorioa gaurko egunetik da, ondo dakigula non dauden gure gakoak, esan dezagun, edo gure indarguneak eta gulguneak. Goazen pizka bat alderatzera feminismoa eta euskararen mugimendua, edo, batez ere feminismoa hitz egingo dut. Nik pentsatzen badu feminismoa zergatik dan arrakastatxua, dan ez dakit, baina esango nuke gauza bat importantea dela. Da, feminismoan bizitza zentzu zabalean konprometitua dago. Zure bizitza osoa konprometituta dago feminista bazara, maila pertsonalean edo maila kolektiboan. Zer esan nahi dut? Maitasuna, sexualitatea, lana, aizialdia, elkarbizitza nola egin, herrian zer egin, zentzu zabalean zaude konprometituta. Horrek esan nahi du feministak egunero gaudela, amore ematen dugu bebai, eta arlo batzuetan, gaur ez dut planteatuko kontra esan hau edo burruka ulertzen duzue. Baina, gu gara feministak eta kontzientzia daukagu edozein arlotan. Euskaltzalea bazara, batzuk bai, esautzen ditut, baina ez da orokorra. Zu izan zaitezke lanean euskaltzalea, euskaraz aritu tal, eta gero zure etxean erlajatu, eta askatasunaren izenean, gaztelera hitz egin zure familiarekin. Batzuk askatasunaren izenean, gainera esaten dute hori, ez dira izango euskaltzaleenak, jakina badakit, baina dinot, halako gauza gertatzen dira Euskal Herrian. Ez zaude konprometituta arlo guztietan. Horrekin ez dakit nik zer egin behar da, ni nago esaten feminismoan ikusten dudana. Zergatik orduan, esan dugu gazteak, zergatik gazteak erakarrita sentitzen dira, edo gertatzen da hor. Nik ikusten dut feminismoak baduela balio soziala, gaztentzat, balio ekonomikoa eta laborala, balio afektiboa eta kolektiboa, kolektibidade baten parte sentitzen zara, balio identitarioa, gazte bat, feminista bada, zer gehiago da, nire ustez. Berak horrela sentitzen du. Eta gainera da, aktualidadeko gaia, da lokala eta da globala, zezu badakizu feminista zarela, euskal feminista, baina mundu mailan badaudela feministak bebai. Azten bagara puntuz puntu hauek errepasatzen, esango duzu, euskararen arloan bebai, balio soziala dauka, ekonomikoa, laborala, afektiboa, kolektiboa, maila berean, ez dakit, hori aztertzeke dagoen. Nik bai ikusten dut, gazte feministak dituztela
adin guztietako erreferenteak. Erreferentez ez da hitz egingo izan, eta iruditzen zait espazioa ustea leku egitea aparte gazteei, eta leku egitea eurak nahi dutena egiteko, eta ez guk pentsatzen duguna egiteko, horretaz hitz egin da. Nire ustez erreferenteen gaia ere komentatu behar da. Gazte batentzako, feminista gazte batentzako, erreferentea da gaur egun. Angela Davis, Silvia Federici, edo historian Simone de Beauvoir. Emakume zarrak zirenak, esan nahi dut, edo direnak. Erreferenteak dira, joango dira euren hitzaldietara entzuteko asmoz, gogoz. Baina bebai daude referente gazteak. Aipatuko ditut batzuk, gehiago ongo ziren. Katxalin Miner bat, Bilduko Saioa Iraola, Maia Sofia, Miren Aranguren, gazteak direnak, ez igualain nahin gazteak ja gaur egun, baina gazteak direnak, eta erreferenteak direnak feminista gazte horientzako. Euskararen munduan, non daude referente gazteak? Bertsolaritzan igual, bai, ez da, baina nik uste dut hori erreferenteen gaia adibidez, eta igual ez da inzaia, hau lantzea apur bat. Gazte batek uki behar du, erreferente bat, sartzeko mugimendu batean, ez da? Eta gero dago, beste, oraindik badauka denbora, ez da? Beste gai bat planteatu nahi nuena, oso nik ez daukat ondo pentsatuta, baina da, Kikek aipatu du goizean motivazio integratzaile, alako zerbait esan duzu, goizialdirako eta hori, ez da, lan mundua aipatu duenean Sarasuak. Beste egunean, 29an uste du, Xabi Paiak atera zuen bere zutabea berrian, uste dut irakurrita ukingo duzuela batzuk, zela zen gaitasuna, aukera eta desira, ez da? Aipatzen zuen aditu belgiar bat, itzen dana Darken, Jeroen Darken, uste dut, eta, eurak dauki eredu bat, hizkuntzak bultzatzeko edo, gaitasuna, aukera eta desira. Eta orduan, Xabik egiten zuena zen, hau da, eta gero, bakarrik lehenengo bietaz aritzen da, ezta? Baina nik uste desirarena hartu behar dugula. Eta desirarena joan daiteke orokorrean, desira esaten dudanean, desira esaten dugunean hartu dezakegu, edo nahi bezala, nahia hitz egiteko, edo hartu dezakegu desio sexual moduan. Ni ez nago, ez batean, ez bestean. Desira hitz egiten dudanean nik nago, autore batzuk gaur egun landu dute desiraren kontzeptua, gehiago indar sortzaile bezala. Bizi indarra bezala. Desira izango zen besteengana joateko bultzatzen zaituena, edo gai batean inplikatzeko bultzatzen zaituena. Plazeretik, baina intensidadetik. Eta hor badaude, Audre Lorde feminismoan landu du, Deleuze, Guattari badaude autore batzuk, aipatzen direnak, erotismoaren teoriarekin ere lotuta, eta nik uste dut, zerbait, emozioen aipatu da, taldeetan ere aipatuna, baina teorizatu behar dugula pizka bat gehiago gai hauen inguruan. Nik uste berritzen ari dela euskararen teoria, feminismoaren teoriare bai, eta egokitzen ari gara egoera berrietara, baina iruditzen zait, hirugarren zutabetxo hori, desirarena, edo zein dela erabiltzen dugun kontzeptua, baina emozioak bakarrik igual ez da nahikoa, landu behar dugula, pentsatu behar dugula. Igual egiten ari gara ja. Igual arrakastatsuak diren gure ekimenak, ja hortik doaz, baina ez gara konturatzen. Eta egiten duguna da begiratzea motivazioa zentzu klasikoan esan nahi dut. Igual, hola da, ez dut esaten egoera berri bat sortu behar dugunik. Nik esaten dudana da, egiten ari garen eta arrakastatsua dena beste marko teoriko batzuetatik begiratu, eta marko teoriko hiek arrakastatsuak badira, edo eraginkorrak badira, beste batzuekin alderatu, kombinatuta, bagoazen pentsatzera orduan nola erein desira euskaraz hitz egiteko. Iruditzen zait horretan ere feminismoa asmatzen ari dela. Arrazoi desberdinengatik, ez dut uste gaudelako horretan bez, baina gaur egun adibidez badaude ikerlan batzuk, pizka bat hor ikusten zer da militatzea plazeretik, eta ez bakarrik beharretik, edo derrigortasunetik, hori ere egongo da, baina plazeretik, desiratik, ez da, badaude hor ikertzaile batzute Euskal Herrian ere bai, horretaz, ez da, lanean. Nik uste dut hor badugula, zelai handi bat, pentsatzeko, eta badinotzu, pentsatzeko gure eskarmentutik, eskarmentu pertsonala, eta lan eskarmentutik ere bai, ez da. Baina igual, kontzeptu berriak, sortzen baditugu, igual modu berriak topatuko ditugu. Nik hori ikusten dute feminismoan, oso laburbiltuta, ikusten dute bai feminismoan asmatu dugula, edo asmatzen ari garela,
sortzen teoria bat euskeraz, edo gogoeta bat euskeraz Euskal Herrian, eta orduan euskaraz ez badakizu ezin dozu irakurri, eta batzuk badakite, ezin dut joan ez dakit noren itzaldira, edo ezin dut ez dakit ze liburu ez dodalako ulertzen, ezta? Bueno, claro, hori lortuko bageno beste arloetan, ezta? Grin hori euskara beharrezkoa da ulertzeko zertaz hitz egiten ari dira feminista batzuk, adibidez, hori ere lortu dugu, azkenengo urtean, hau oso berria da feminismoan, baina, bueno, hau interesgarria da. Eta, bueno, hori da gutxi gora kontatu nahi nizuena, eta bukatuko dut nire, bueno, hori izenburura bueltatuko naiz, izpilu baino, ze mugimenduen arteko hori, izpilu lan hori egin dezakegu, eta, bueno, interesgarria da. Eta ez dakit baten bati esaten nion lehen, bueno, ni pizka bat ja lotxata dana ematen dit etortzea ona, feminismotik ze eskarmentu duzun. Bueno, bale, kontatu dezaket nik dakidana, eta, bueno, igual baliagarria da, baina nik uste dut interesgarria dela, bueno, jar gaitezen batera, eta egin dezagun elkarrekin zerbait. Jar gaitezen batera, eta egin dezagun elkarrekin zerbait. Sortu dezagun, proba bat, ez dut esaten derrepente orain euskaltzale mugimendua aldatzea, ez, frogatxo batzuk, igual, leku batzuetan, batera egin dezagun, ze iruditzen zait, etorkizuna mugimenduena ez da torrela bakarrik egiten ari garen eraldaketa gogoetatik, baizik eta sortzea mugimenduen arteko harreman diferenteak Euskal Herrian. Eskerrik asko.